Gernika Lumon Aita Villasante udal euskaltegia, euskara ikasteko, euskara hobetzeko, alfabetatzeko, eskura duzun aukera. Aberen maila guztiak, hizkuntza eskakizunak, ega, etorri berrientzako ikastaro bereziak, eskaintza zabala eta espezializatua du Aita Villasante udal euskaltegiak. Eta hemendik zertarako edo zer galderari erantzuteko erantzuteko. Matrikula epea irailean irekiko da. Gernika Lumon erroldatuta daudenek bekak eta diru laguntzak eskatu ditzakete. Bestalde langabetuek, Espainiar estatutik kanpoko etorkinek, oinarrizko errenta edo antzeko diru laguntzak jasotzen dituztenek, familia ugari berezia dutenek eta gutxienez 133ko ezgaitasuna onartuta dutenek doan izango dute matrikula. Familia ugari orokorrek prezio erdira izango dute eta asistentziagatik beka ematen dute 150 artekoa. Euskara ikasteko Aita Villasante udal euskaltegia 2014-2015 ikasturtean maila guztietako ikasleak kontuan hartuta ia 154ak gainditu zuen ikasturtea. Euskal Autonomia Erkidegoko bataz bestekoa 10 puntutan gaindituz. Dacă vrei să înveți euskera și să petreci timpul bine, vină în Euskaltegi, Aita Villasante. Si querés aprender euskera y pasártelo bien, vení al Euskaltegi Aita Villasante. Si tu veux passer des bons moments et apprendre euskera, viens à Aita Villasante. Eu para estudiar euskera escollí en Euskaltegi Aita Villasante de Gernika. Estoy muy contenta. Si queréis aprender euskera, veniros aquí a la Aita Villasante, que además de aprender nos lo pasamos muy bien. Osposik, esango dutzuet, etorteko Aita Villasantera euskera ikastera. Gernika Lumon Aita Villasante udal euskaltegia. Deitu eta informatu zaitez. 946270211. 946270211.